Bai, bai. Oin bai? Vale. Bueno, azteko arratsaldeon eta eskerrik asko guzti hori batera jotzea etortzea gaitxik. Lehenengo mai inguru zentralakin hasiko gara, neska gazteok utopiak lertzeraino izendatu duguna, eta mai inguru zentral honekin hasiera emango diogu egitarauari. Lehenik eta behin, lehen bai errepikau da, baina ohar bezala, hori itzulpen gintza zerbitzua egongo dela, horratzean jasolko dituzue pinganilloak, bai. Eta, besterik gabe, neska gazteok utopiak lertzeraino bezala izendatu dugu mai inguru hau, eta, bertaratu ditugu neska gazte desberdinak, herri eta auzo desberdinetakoak, lehenengo txalo bero bat beraieri, mesedez? Eta, mai inguru zentral honetan, batez beraien esperientzia kontauko dizkigute, eta beraien hausnarketak partekatuko dituzte, gube bai esperientzia horietatik ikasi ahal izateko. Lehenengo galdera orokor bezala, pixkat azteko honekin, mai inguru honekin, galdetu nahiko nizueke ia nondik zatozten eta zerk ekarri zaituzten honaino. Bale, entzuten da? Bai. Bale. Ni Male naiz, eta Intziritik nator, Donostiko neska gaztetatik, eta pixkat kontatzea o ikustea bermen zegertatzean. Bale, ni Nerea naz, berez Arrasatearra, baina algortan bizina zoin 3 urte dela, eta hasiak neska gazte taldean militatzen dut. Eta hori, hasiak oindala 10 urte ja sortu zen, orduan, aurten ingo dugu gure urte hurrena, eta danok zauze gonbidatuta. Bai. Orain, bai. Ni Amaia naiz, Bilboko mugimendu feministako kidea, eta Bilboko Aldezarreko Kalamiak neska gazte taldekoa. Eta, imaginatu guztiok bezala natorrela ere kontatzera apur bat taldean bizitako esperientzia batzuk, eta espero dugu lagungarriak izatea edo gutxienez gako batzuk ematea. Eta ni Amaiur naiz, eta Mendillorritik nator, Iruin herriatik, eta taldearen sorrerarekin batera, 3 urte daramat militatzen neska gazteon sarean. Bale, eskerrik asko lehenengo goza espazio honetan parte hartziarren. Bale, eta sarrera bezala, guztauko zitzaigun pixkat gure diskurtsoa kokatzea, ez? Jarraitu badozute, neska gazteek eta onaino ekarri dugun relatua zein izan da, sare sozialetatik zabaldu duguna batera jotzera bidean, ikusiko zenuten asko hitz egin dela distopia eta utopiei buruz, ez? Eta, distopiekin zer esan nahi genuen, ez? Azken urtietan egia da, asko orokortu dela mundua amaitzera doian idea hori, ez? Esaten digute denbora guztian, mundu hau mierdara doala, gure belaunaldia izango dela, beste belaunaldi batek bez bizi ez ditun esperientziak biziko ditugunak, eta egia da irudikatzen digutela etorkizuna zerbait katastrofiko bezala, ez? Ez ditugula aukiko baliabide naturalik, lanik ez dugula aukiko, eta beti etorkizuna ikusten dugu edo irudikatzen digute zerbait katastrofiko bezala. Baina guk honen aurrean esan nahi duguna da, etorkizuna ez dala katastrofiko hori, distopia ez dauela etorkizunean, distopia orainean dakagula, ez? Gaurkoz distopia bat bizitzen ari garela, eta segaitxik esaten dugu hau, ez? Alde batetikan ikusten dugu bizitzaren eta kapitalaren arteko talka asko areagotzen ari dela. Eta, hor hor eredu asko ikusi alditzugu, ez? Adibidez, oinarte lantzen gabizena, bizitza sostengatzen dituzten zaintza lan horiek, bazterretan gauzen sujetu horiek itzen ditugula, eta gainera nola, ez? Modu guztiz prekarizatu eta invisibilizatu baten. Erasoak areagotzen doaz, eta gainera eraso horiek salatzen ditugunean gure hitza zalantzan jartzen da. Edota gure osasun mentala nola dauen ikustea besterik ez dau, edota mila adibide gehiago manalko genitxun, ez? Eta, hildo ekologistari bai, pixkat keinu bat itxen, ezin dugu baztu usurbilen gauzela, eta hemen onduan gaur egun errauskailo badakagula
edota atxetia bezalako proiektuak oraindik jarraitzen dutela aurrera eta jarraitzen dutela bultzatzen. Eta nola ez, distopia, gaur egun distopia bizitzen ari garen eredu bezala ikusi aldugu nola atzerritartasun legea oraindik indarrean dauen, edota nola ez, gizonek, erakunde publikoek edota botere ekonomikoek gure gorputzen gaineko botere hori dakatela. Orduan, hori da saiatu izan garena relatu guzti honekin azaltzen. Osea, distopia ez da etorkizunean aukiko dugun zerbait, distopia da sistema kapitalista cis-heteropatriarkal kolonial baten lurreratzea. Eta, horregaitzik testuinguru hau izan da, neska gaztiok egon gara aspaldi eta aspaldi antolatu ginen, mugimendu feministan lerratu gara, eta gure apustua izan da autodefentsa feminista zerantzutia egoera honi, testuinguru honi, ez? Eta nola ez, erresistentzia hau indogunean, erresistentzia honek gatazkak sortu ditu. Eta, hau azalduta lehengo galdera Amaiorrentzat, galdetu nahiko nizunia, zuek Iruñerriatik nola kudeatu izan dituzuen gatazka hauek, ez? Igual, lehengo galdera zehatz bezala, eta nahiko nizun, ia nola antolatu izan da neska gazten mugimendua Iruñerrian, eta pixka kontatzen diguzu zure testuingurua. Bale, Iruñerriko neska gazte mugimendua 2016an sortu egin zela esan dezakegu, askotan hitz egin dugu gazte eraiki horren ondoren, ez? Honetan badaude herri batzuk neska gazte taldeak edo mugimendu feministak sortzen hasi zirenak, eta Baiolatu honetan klabe bezala hartzen dugula lehenengo talde hauen arteko harremana. Askotan izan zirelako neska hauek beste herrialde edo auzoetara joan zirenak haien esperientzia kontatzeko, eta auzo eta herri horietan beste neska gazte taldeak sortzeko. Honen loraldia, greba feministen ondotik etarritako prozesua bezala kokatzen dugu, non auzo eta herri ezberdinetan ere neska gazte talde ezberdinak sortzen hasi ziren, eta hori dela eta esan dezakegu Iruñerrian badagoela mugimendu feminista oso artikulatu bat, eta honek ireki digula bidea beste taldeak egonkortzeko eta gure prozesua hasteko. Bestetik, Nafarroako neska gazteon markoa duela gutxi hasi zen, izan ere 2008an osasun krisiaren ondoren konturatu ginela 2017an hasi ginen dinamika, gazte udaleku feministen dinamika aldatu behar genuela, eta hortaz Euskal Herriko neska gazteon sarean erabaki zen udaleku hauek herrialde ezberdinetara eramatea. Hori dela eta hasi ginen Nafarroan elkartzen eta udaleku hauek prestatzen, eta 30 neska inguru elkartu ginen udaleku hauek prestatzeko, ez? Baina egoera dela eta erkidegoan erabaki zen udalekuak bertan bera uztea, naiz eta Nafarroan uztailarako prest genituen. Azkenean ezin izan genituen egin, baina honek suposatu zuen neska gazteon sare honen sarrera, eta hortik urte batzuk daramatzagu gure artean sareak egiten, eta naiz eta azken urte hauetan hainbat talde deskonektatu edo, batera jotza izan dugu aukera berriak sortzeko baliabide bezala, non aurretik egin genuen bezala, neska gazteok joan gara herri ezberdinetara, taldeak sortzeko planak eraikitzera, edo taldeak berreraikitzeko planak sortzera. Eta, ja behin testuinguratuta zuen neska gazte taldea, eta Nafarroako neska gazte saria, hitz egin dugu resistentzieri buruz, ez? Eta resistentziekin lotuta galdetu nahiko nizunia zelan kudeatzen eta tensionatzen diren gune mistuak. Espazio mistoen kudeaketa hau lanketa handia daraman gaia da, eta honek auzoetan eta herrietan jaien protokoloaren lanketarekin batera datoz, ez? Jaiak azken finan badira eduki simbolikoz betetako espazio kulturalak, eta beraz gure bizitzaren parte dira, bai baloreak, gizartearen egiturak oso lotuta daudenak. Eta beraz, esan dezakegu, honek ere gizartean dagoen eredu cis-heteropatriarkala
egoeraren erreprodukzioa bete egiten duela, hierarkia ezberdinak, botera harremanak gehiago sakonduz, ez? Eta honen aurrean esan duan bezala, mugimendu feministak edo neska gazte taldeak izan dira ardura hartu dutenak herri eta gauz ezberdinetan protokolo hauek sortzera. Protokoloen sorrera hauek atzetik usten ditu lanketa asko, besteak beste Iruñerrian askotan izan ditugun prozesuak ireki behar izan ditugu gizonekin, besteak beste harreman osasuntsuen tailerrak eginez, eta protokolaren sozializazioarekin izan ere gure mezua argi uzteko, ez? Eta protokoloaren sozializazioarekin batera, askotan gure erantzuna izan da, udaletxearen aurrean hainbat baliabide eskatzea, adibidez formakuntzak edo autobusen ordutegia luzatzea, baina udaletxak oztopo handia jarri ditu, berriz ere neska gazteongan ardura jarriz, eta honen aurrean esatea ardura guztiongan erori arte borrokan jarraituko dugula. Bale, eskerrik asko, eta... Eta azkenengo punto bezala mani beltzak genitxuna apuntauta, ez? Nahiko famatuak indira gaur egun Euskal Herri guztian mani beltzak edo gaueko maniak, eta bai guztauko litzaigukela pixka eta azaltzea horren sorrera edo zure perspektiba zein dan. Bale, mani beltzak uztailaren 4an San Ferminen aurretik egindako mania da, eta honen helburua bada San Ferminetan jasaten ditugun eraso matxistei salatzea, ez? Hauek aisialdi espazioetan nabarmendu edo ugaritu egiten direlako. Lehenengo mania 2014an izan zen, eta lehenengoa Farrukasen eskutik egin den arren, aurreko urtean neska gazteok honen prozesuaren prestaketarekin hasi ginen ere, haien laguntzarekin, eta aurten izan zen lehenengo aldia sare bezala bakarrik antolatu genuena. Nahiak esan duen bezala, Euskal Herrian zehar ezaguna izan den mania izan da, eta honek eragin du auzo eta herri ezberdinetan neska gazteok ardura hartzea ere lelope berdinarekin, mania hauek edo kontzentrak deitzera. Eta... Eskerrik asko. Bueno, eta Maiork esan digunakin batera, hori ez, ze garrantzitsua den resistentziak eraikitzea eta autodefentsa zerantzutia. Baina, ikusi aldugu, resistentziak eraikitziak eta gatazka hauek sortziak erakusten dizkigula distopian alderdirik beltzenak, ez? Eta honen eredu dira Kalamiak eta Asiakeko taldiek bizi izan zenuten kriminalizazio autodefentsa feministaz erantzutearren. Ez, horregaitxik, Amaia eta Nerea, zuek Asiak eta Kalamiakeko kideak, bai jakin nahiko genuela ia nola bizi zen itxusten une hauek. Eta lehengo galdera bezala, hau Nereantzat, ber nola bizi izan zenuten hau orokorrian, eta bereziki, ia ze interes ikusten dizkio zuen kriminalizazio honi. Bai, lehenengo hasiko naiz apur bat egoera kokatzen, hau aurreko urteko 2023ko abuztuan gertatu zen, bi kide identifikatuak izengitzen, eraso bat gertatu zanean protokoloa aurrera eramateagaitxik eta egotzi zuzkuen desobedientzia larria. Hordik prozesu judizialak aurrera jarraitu zauen, eta gaur egun irekita jarraitzen dago eta seguruenik epaiketa bat egongo da. Hau ez da kasu bat zerutik jauzi dana eta badauko atzian testu inguru bat eta apur bat hori kokatuko tontxe bi puntu garrantzitsu edo dauzelako. Lehenengo puntu garrantzitsua esainkeike dala Getxoko udala,
udalakin daukogun harremanagatik. Ez da harreman laguntzaile bat, aliantzak sortzekoa, beste udala batzutan gertatu aldan moduan, baizik eta udala honetan mugimendu feministak eta herri mugimenduak eitzen dauen edosekiko kriston mesfidantza dau, eta keinuak die beti salatzekuak eta kriminalizatzekoak. Orduan, guk harreman hori sustatu birri zen dugu, nahi eta nahi ez udalakin, eta apur bat jaso dugun erantzuna eta realitatea da harreman hori dela guztiz azalekua, kanpora begirakua, eta gurekin ninguneo itzela, eta ez gaitzuela, inolaz be, mugimendu feminista bezala aitortzen, eta ez duzkuela emuten inongo zilegitasunik honen aurrian, naizta gu, aspaldi gauzen antolatuta mugimendu feministan, ez bakarriku, sino Euskal Herriko mugimendu feministak daukon ibilbidea gaitxik. Eta, bigarren puntua izango zen, gaur egun ertzaintzak Euskal Herrixan daukon impunitate itzela. Getxon adibidez, azken kasu eukidoguna, gure bizilagun bat, kasualidadez, ez kasualidadez, esan gurot, bada emakume eta arrazelizatua, eta, jasan zauen atxiloketa irregular bat, eta kamaran ikusten da zelan ertzaintzak torturatzen dauen, eta alatabe prozesu judizialak aurrera jarraitu zauen, naizta hori grabauta egon. Orduan hori da, beste adibide bat, adibide oso resiente bat, erakusten dauena, poliziak inaldauela gure dauen moduan, eta alatabe impune urten. Orduan, bi adibide edo bi puntu horrek hartuta kontestuan, bazangike guk eraso horren kudeaketan parte hartzerakoan eta protokolua udalakin hitz egin moduan aurrera eramaterakoan, ertzaintzak hartutako papela etzala izan zeozer guztiz improvisaua, baizik eta intzaudiela hori euren aurpegi zuriketa bat emateko eta benetan erakusteko, pues aquí estoy yo, ez? Eta hori erabilizaudiela euren irudisa garbitzeko. Orduan, guk protokolo hori aurrera eraman behar izan gauen eta kudeatu behar izan genitzun erasuak mugimendu feminista arduratu zalako hortaz, udalak ez zaulako inongo bermeri jarri benetan profesionalen kontratazio bat eitzeko momentuan, eta orduan ja berez guretako inseguruak diezen leku horrek, ondio eta inseguru hau bilakatzen die, eta guri oso salduta izten gaitxue, ez badau inongo kudeaketarik, eta bakarrik ertzaintza edo baldin badau. Orduan, guk protokolo hori eraman gauen aurrera, eta hori ja bazauen adostuta hola izango zala udalakin. Eta lata bertzaintza erditik sartu zen, ez? Baina, horregatik oso garrantzitsua iruditen jaku lehoko puntu moduan guk daukogun eta merezidogun zilegitasun hori aitortzia ez bakarrik Algortako mugimendu feminista, sino Euskal Herriko mugimendu feminista urte luzez doialako erasuen kudeak eta itxen badakigu hartatzen erasuak eta badakigu protokoluak martxan jartzen, orduan aitortza hori nahi eta nahi ez biher eta guria da, eta ez duzkue eman nahi. Eta indauiena izen da, guk sortu dugun diskurso hori edukiz ustu eta titularrak erabili. Eraman instituziotara, titular horreik hartu eta erabili euren mesedetara. Orduan, indozun galdera izan da, zela bizi genitzun momentu horrik, gaizki. Osa, fatal, drama, oso gaizki. Momentuan, ez gauen uste olako dimensio hartuko zauenik bez, uste gauen izango zala apur bat igual papeleo edo, baina gero ikusi gauen horren atzean benetan zer dauen eta etzala izan aipatu duten kontestu honegatik danagatik zerutik eroritako zeo zer. Orduan, ordua pasala konturatu gitzen
printzipioz edo euren esanetan edo el korreok idatzitako horretan adibidez, guk zenbat gauza ingenitxun eta zenbat ilegalidade eta hankasartze ingenitxun, eta orduan guk hor zuzenian mugimendu feminista eta herri bezala, herrisa bera be, gurekin aterazan kalera, komunikau bat eta mobilizazioak deitu genitxun, eta azaldu gauen apur bat zein izen zen benetako gertaera. Eta, gaur egun jarraitu dugu lanian, aurten bebai egoera berdina planteau da, guk udalakin harreman hori sustatu guran, ez gugatik, sino bierragatik, eta berriz be, ninguneo kristona jasan dugu euren partetik, baina azkenian bermatu dugu profesionalen kontratazio hori eitxia, eta naizta honek kontraesan asko sortu dozkun, esan dugu, bermatu dugu polizian, ertzaintzan presentzia egotekotan, bakarrik beharrezkoa dan kasu horreitan egotia eta bitarteko bat egon bidala eta baita formakuntza bat daukon pertsona bat izetia. Orduan, hori da aurten lortu duguna, ondio bide luze bat dauko aurretik, ze hori lortuta be, ez dugu inongo aitortzarik euki eta mugimendu feminista horren kudeaketan eta lanian egondala horretarako ez da inon agertu. Eta ez da kasualitatea momentu horretan eta kudeaketa horretan gauzenok neskak eta gaztiak izatia. Ze hau beba da guri momentu horretan behin eta berriz eta bai telefonoz eta ertzaintzak deitu izindozkunean telefonotara eta kasu batzutan bai gure gurasuei eta holan, como si fuéramos niñas, esan dozkuena, eta da, hau izan dela guk eragindako zeo, zer guk egin dugun hankasartze bat gure gaztetasunagatik eta esperientzia faltagatik, eta ikasiko dugula, eta hau aldatuko dela gu konturatzen garenean indogun hortaz, ez? Osa, labur bilduz, zaila izen da, zaila izeten dabil, baina guk badakigu ez dela bakarrik gurekiko eta bi izen jungo diela epaiketa horretan, sino mugimendu feminista dauela foko horretan eta dabitzela saiatzen epaiketara benetan mugimendu feminista bat eramatia, bat ez be, mugimendu feminista gazte bat, eta ez dauela lortuko guk lanian jarraituko dugula, eta listo, eta hori. Eskerrik asko Nerea hau gurekin partekatzea gaitxik, eta hildo beretik Amaiari bai galdera luzatzen dizut. Bereziki jakinaiko genuen hori, ez? Ia, erasoen aurreko resistentzia hauek nola bizi izan zen itxusten, eta bereziki, nola antolatu dezakegun, eta ja perspektiba igual eraikitzaileago bat emanez, nola eraiki dezakegun gure arteko babesa. Bale, azteko hori argi utzi nahi dute Bilboko Alde Zaharrean kokatzen dela gure esperientzia eta segurazki ez dela konparagarria izango beste auzo eta herri batzuekin, baina espero dugu gako batzuk bai izatea baliagarriak, baina nahi nuen argitu badezpada delako kasuistika espezifiko bat, orduan ezin digula dena hartu al pie de la letra edo. Baina, ere aipatzeko gatozela, nina torrela kalamiaken izenean, baina egia da, auzoan eman ditugun erasoen kudeak eta guztiak ez ditugula inoiz egin kalamiaken izenean bakarrik, bale? Normalean bai izan gara, marko hauen dinamizatzaileak edo erasoaren kudeak eta hasi dela gugandik, baina beti sortu izan da auzoan beste marko handiago bat intergenerazionala eta saiatu izan gara alik eta gehien komunitatea bertan sartzen, orduan ere gure esperientzia dela porrat kalamiaketik marko hietatik bizi izan dakoa. Orduan, zoritxarrez ibilbide luzea daukagu erasoen kudeaketan,
modu askotariko erantzunak eta kudeaketak eman ditugu, batzutan oi hartzun handikoak, beste batzutan komunitate hurbilaren barruan emandako erasoak kudeatu behar izan ditugu, beste batzutan saretatik heldu zaigun salaketa baten arira egin behar izan dugu dinamikaren bat, orduan eduki dugu kudeaketaren abaniko oso handi bat, baina, bueno, orokorrean bai atera ditugu como bi irakurketa eta bat da oso positiboa, azkenean Alde Zaharrean ikusi dugu gure lana islatu dela erreferentzialtasun horretan eta ikusten dugu auzoak ikusten duela gure espazioarengan babes espazio bat, ikusten du kapazak garela erantzuteko edozer gauza gertatzen bada, eta zentzu horretan da oso como ez dakit indartzen gaituela pilo bat, hori ikusteak, baina beste alde batetik ere erasoen kudeaketan hain murgilduta egoteak dakar beste alde txar hori eta askotan ja berez erasoen munduan oso sartuta egotea dela oso gogorra emozionalki eta horrek ere taldean sortu ditzaken ezinegonak, desorekak, desmotivazioa, baina hala ere uste dugu hori irakaspen pilo bat atera ditugula urte guzti hauetan eta asmoa da orain azaltzea apur bat ze gako atera ditugun edo zeintzuk izaten diren normalean oztopoak eta gero aipatuko ditut apur bat modu irekiagoan ze irakaspen edo ze gako ditugun modu eraikitzaileagoan aurrera egiteko kudeaketa honetan, bale? Orduan, segurazki zentratuko naiz gehiago Alde Zaharrean azken aldean gertatu den kasu, ez dakit, azken kudeaketan izan da kasu bat oi hartzun handia izan duena, azkenan Alde Zaharrean ez gara batzen bakarrik Alde Zaharrekoak, da Bilboko erdigunea, beste auzoetako eta herrietako jendea batzen da, turismoaren erdigunea da ere, orduan jokatzen dugu komunitate oso banitz batekin eta aparte hor biltzen da Bilboko jai eremua, gaueko tabernako eta alkoholarekin nahastutako eremu hori, orduan azken kasua egon zen zentratuta taberna baten gertatutako eraso baten, eta edo taberna baten inguruan eta pertsona horren inguruko pertsonekin gertatutakoa. Eta, horri izan ditugu hainbat oztopo alde batetik, eta, kontutan izatekoak, alde batetik, kasu honetan, erasotzaileak guk gure dinamika eta gure prozesua martxan jarri genuenean, hartu zuen jarrera oso oldarkorra, eta, de hecho, berak egin zuen bere kanpaina propioa, Orduan, da faktore bat, kontutan izan behar duguna olako gauzak mai gaineratzeakoan, gauza hauek gertatu behar direla, erasotzaileak bere irakurketa propioa izatea eta inkluso komunitateko pertsona ezaguna izan da, izango duen zilegitasuna oso arriskutsa izango dela eta izan dezakela gure diskurtsoa zalantzan jartzeko ahalmena, Gero bestalde batetik, erasotzailearen jarduna ere blokeatzeko edo berari oztopoak jartzeko ez hau egual kaleak hartzerakoan eta gure espazioa babestu eta aldarrikatzerakoan muga pilo bat ere aurkitu alditugula, bai ekonomikoak, administratiboak, bere jarduera eta bizitza oztopatzekoak askotan zaila izan daitekela. Gero beste bat, hasi naizenarekin, azkenan biltzen dugula Alde Zaharrean jende oso anitza eta leku askotakoa, eta askotan salaketa publikoa egiterakoan eta problematika zabaltzerakoan oso zaila egiten zaigula heltzea segurazki Alde Zaharren hiliko den mundu guztiari, beraz esango nuke alde batetik gure komunitatera heltzeko ahalmena dugula eta ikusten da auzoak jarraitzen dituela gure irakurketak eta baina oso zaila izaten da denboran aguantatzea mundu guztia informatzea ezinezkoa denean, Orduan kontutan izateko beste faktore bat. Eta gero, nerea kontatu digunaren arira, gero baditugu muga legalak, jasarpen poliziala, batez ere lortu denean gure diskurtsoa modu baten edo bestean zalantzan jartzea edo oni zilegitasunak apur bat kentzea, depende ze ere mutan,
inkluso, ez dakit ez, erantzun hau izan daiteke fuerteagoa, eta, bueno, kasu honetan ere, azken eraso honen kudeaketan baditugu guk ere izunen kasuak, epaiketa itxaroten dauden kideen kasuak, eta, bueno, kasu honetan ere izan dela oso prozesu, luzea, ja urtebete baino gehiago luzatu da, eta honekin ere azken muga dela denboran luzatzearena, Olako prozesuaekin oztopo asko agertzen zaizkigunean, topa dezakegu desgaste hori bidean zehar, eta igual hasieran lantalde horretan gaudela 40 pertsona, baina gero pasatu denan urtebete edo inkluso gutxiago, ja jendea geizten doa, jendea jazda implikatzen gainera. Dauka frustrazio puntu hori, nora ari gara joaten, zer ari gara lortzen, como zalantza horiek, eta, bueno, esango nuke horiek direla apur bat aurkitzen ditugun oztopoak, segurazki askoz gehiago, baina, bueno, taldekatzeko eta horrela utziko dugu. Eta gero ja bideratuagoa zelan antolatu gure babesa, eta hau oso garrantzitsua da, ze hori, erasoak kudeatzea beti izango da super frustrantea eta super gogorra, orduan hau da gako super importantea. Guk hasteko markatu dugu komunitatea prozesuaren parte bilakatzearen faktore hori azpimarratuko genuke pilo bat. Alde batetik denok dugu, zabaldu behar dugu pedagogikoki auzoan eta bakoitzak bere eragin eremuetan, denok dugula olako gertaeretan aurre egiteko ardura, hau da ez bakarrik neska gazte taldea, ez bakarrik ez dakite horren komunitate zabalak, baizik eta ez bakarrik feministak, ez bakarrik emakumeak, auzo guztia implikatu behar dela eta guztiok daukagula horri buelta emateko ardura. Eta beste alde batetik ere komunitatearen hildo horretan, kontutan izan behar dugu azkenean prozesuak hasten ditugula ere erasotuarengan erreparazio bide bat hasteko, ezta? Gure komunitatean berriro eroso sentitzeko, sortutako zauria eta min hori horrekin osatzeko, eta orduan zentzu horretan oso importantea da ere erasotuaren komunitatea barne hartzea prozesu horretan, eta hartzea parte aktiboa. Hau guk praktikan jartzen dugu eta normalean fruituak izaten dira oso onak eta implikazioa gainera ez dakit indartzen da edo esango nuke. Gero beste alde batetik helburuak zehaztea oso garrantzitsua, batez ere denboran luzatze horretan egoten den desgastearekin batzutan identifikatu dugu agian normalean erasoak aktibatzen erasoen protokoloak aktibatzen ditugunez zehozer superurgente bezala, erantzun behar dugu ja, batzutan jaten gaitu prisa horrek eta oso garrantzitsua da markatzea helburuak, ez? Prozesu honekin zertara helduko gara, zertara heldu nahi dugu, ez? Markatu ondo zeintzuk diren emangarriak diren pausuak eta noraino heldu nahi dugun, ez? Bakigu argi eta garbi bidean gero hori aldatzen dela, baina gutxienez hori erdi argi eukitzea eta taldean argi eukitzea oso garrantzitsua da eta gero frustrazioak ere ekiditen ditu, ez? Hau markatu genuen, honetara heldu gara, gero ikusiko dugu gehiago egiten dugun, baina gutxienez markatutako pausu hauek bete ditugu, ez? Eta zentzu horretan ere, hori, realista izatearena oso importantea da, batzutan asumitu behar dugu, ez dakit, erasotua ezagutzen dugu, baina bere ingurua ez da implikatzen. Talde feministatik igual asumitu behar dugu, guk ezin ditugu bete hutsune guztiak, ez? Guk lidergo feministatik eta ez daukagun ibilbidetik eman alko dizkiogu aholkuak, baina guk ezin dugu bete bere sare pertsonalaren hutsune hori, edo orduan batzutan heldu nahi dugula guztira eta ere asumitu beharko dugula talde feminista bezala ditugun muga horiek, ez? Eta ez dakitari nahi zen luzatzen, baina, bueno. Orduan hori, helburuena. Barkatu, galdu naiz. Bueno, bai. Vale, barkatu, listo. Ja bukatzeko, itxiko dut ja, galdu naiz. Baina, esango nuke hori dela. Vale, eskerrik asko Amaia. Bai, itxaune, esango nuen bakarrik, hori, hau dela, etengabe ikasten ari garela,
eta ez dugula formula magikorik ez Aldezaharrean ezinon, baina bai noski bide guzti honetan ere izan ditugula lorpen pilo bat eta prozesu hauetako asko ondo irten direla, orduan zeo zer ondo egiten ari garela fijo. Eta aparte bai nahi genuen utzi apur bat ireki bezala, hau Bilbon erasonen arira, egin genuen saiakera eztabaida zabaltzeko, baina ez genuen lortu momentuagaitik, eta beraz erabaki dugu hemen botatzea, baina agian eman bar diogula buelta bat, erasoen aurrean ditugun metodologiei batez ere ikusita muga guzti hauek hainbeste erretzen gaituztenean, eta zeo zer pareta baten kontrari garenean, ezin dugula aurrera jarraitu, beraz, nahi genuen zabaldu apur bat eztabaida hori, gonbidatu hausnartzera zuen taldeetan, ikusteko aber zer aldugun aldatu, zer ari gara apur bat betiko modelo hoiekin, eta agian eman bar diogula buelta bat, eta uste dugu kalamiaketik momentu egokia dela horri buelta bat emateko. Hori, listo, eskerrik asko. Eskerrik asko Amaia, zure hitzartzea gaitxik. Ikusi dugun bezala, zuen kasuak bai izan direla erresistentziatikan ateratako ekintzak, ez? Aipatzen genitxun gatazka hauek, erresistentziak utopia honen aurrean. Eta hori ez, esaten genuna, guk bai ulertzen dugula egoera hau dala nahiko utopikoa, kruela dalako, violentoa dalako, eta argi dakago zuek aipatu bezala, guk ez ditugula nahi sistema honen, sistema hau erreproduzitu nahi, eta bereziki guk ez dugula nahi sistema hau zaindu. Eta zuen ereduekin ikusi bezala, ez ze garrantzitsua dan txikitasunetikan eragitea, herrietatikan auzoetatik eragitea, hone suposatzen da belako gero osotasun bat eraldatzea. Eta beti, oin pixkat utopien atalera joaten ez, egon gara distopiataz hitz egiten, baina utopiataz hitz egiterakoan zer esan nahi dugu. Utopia hauek dira guk sortu nahi ditugun, errealidadea guk sortu nahi ditugun munduak, ereduak, eta guk argi dakagu utopia hauek ez direla izango perfektuak, ez dugula asmatuko lehengo honetan, izango dira anitzak, eta beraien artean izango direla osagarriak, baina bereziki utopia hauek posible izateko, baliagarri izan behar ditugu gure utopia honen norabide izango diren egitasmo, ekintza propioak ez, eta hauek berriro bai sortu behar dira herrietatik, sortu behar dira auzuetatik, eta ez erresistentziatik bakarrik, baizik eta eraikitzaile edo eraikuntza hortatikan bebai, ezta? Eta hortarako adibide bezala dakagu hemen Intzirinezka taldeko partaidea, malen, beraien irian, Donostin, gune beltzak markatzeko asmo, zintzala hauen markaje eta mapeo bat, eta ekintza honekin aurrera zoazte Intziri neska gazte taldean, ez? Eta bereziki galdetu nahiko nizunia, malen, segaitxik erabak izan duten proiektu hau aurrera eramatia, eta zein egoeratan dagoen gaur egun? Hasi ginen puntu beltzen gai hau lantzen 2021, horko ikasturtan, eta berez, izan zen taldeko batek ekarrizun justo aurkituzula Donostiko udaletxeak indako mapa bat, baina ikusi genuen mapa hori 2013an nintzen, eta zegoela oso pobrea zen, etze honia punturi, gaina indakoak ebai super, etzo den bat ere landuta, eta horrik ikusi genuen, zegoela utxune bat, eta utxune horrek hartzen gintula guri guztiz, pasatzen genituen puntu beltzoiek egunero. Orduan, mapa hori ikusita eta hasi ginen pixka bat, lanketa bat egiten edo, zer den puntu beltzak, eta gurin egunerokotasun eta nola eragiten diguten, eta gero ikusi genuen bai oso beharrezko izan zala, dala lanketa hori ere kanpora begira ematea. Eta orduan, kaleetan eta hasi ginen bai galdeketa bat iten, baiek herriak edo noiz zeharkatzen zituen puntu beltzak, nun zeuden, eta hortikan jaso genuen galdeketa hortan kriston erantzun positiboa, eta jende pila batek erantzun zen, orduan, erabaki genuen pixka bat, utxa zegoen mapa hori edo, gurea eraikitzeaz lortutako puntu berri guzti horiekin. Eta, bitartean ebai junginan lantzen tabernetan eta puntu beltzen roi hau ebai, ze ikuste genuen puntu beltzak ez zirela bakarrik kale utxak edo, kale ilunak, zirela ebai hori ez, jendez beteta daun taberna bat ere izan daitekela momentu batean puntu beltza, orduan hasi ginen ebai puntu beltza hauek lantzen tabernetan.
Eta horren genuen nola ariketatxo bat edo izan zala, hartzea 3 pegatina kolore ezberdinetakoak, berdea, naranja eta gorria, eta berdeak esan nahizun momentu hortan, toki hortan ez dezula erasorik sentitu edo seguru sentitzen zala hor, gero naranja deseroso edo sentitu zala, baina hola erasorik ez duzula identifikatu, eta gorria sentitu duzula beldurra eta benetan sentitu zarela erasotua. Eta hori, zan oso kurioso, zeinek jartzen zuen ze pegatina ez, edo zeinek jotzen zuen kolore batzutara eta zeintzuk beste batzutara. Eta hori izan zen hola, tabernetan egin genuena. Eta, hoxe, bi lanketa hauek edo eman genituen hori izan dako, kalean eta, salaketa udaletxeak egindako maparena, gero gurea sortu genuna eta tabernetan pegatinena. Eta guzti hauetan edo ikusi genuen, ginela kapazak iristeko pixka bat aratago, ze justo kalera begirako lanketa hortan udaletxean erantzun bat jaso genuen, egia esan ez zuten oso ondo ulertu ze geunden iten, porque uste zuten geundela gora aipatzen beraiek egindako lana, baina ez. Ordu, ikusita bazekitela zertan gelbintzan eta hartu genuen erabakia udaletxarekin hitz egiteko eta idatzi genien korreo bat. Eta egia esan erantzuna izan zen nahiko positiboa, orduan hori, bildu izan gera udaletxeko berdintasun teknikariarekin eta bestelako saietako teknikari batzuekin, eta horri bili gara beraiekin lanean. Eta esateare bai, guztia orain dago pixka bat estan baian denboragatika, baina berez badakagula intentzioare bai aurrera jarretzeko eta lortzeko eraldaketak eta Donosti, baina beste herri bateko neska gazte talde batek edo bai nahi badu egin lanketa hau eta balin baka dudaren bat zerbait jakin nahi badu hori guk zein dugun igual sakonago eta idaztea lasai asko eta bidaleko diogula informazioa. Eta hoxe. Bale, iritsi garaia mainguru zentral honetako amaierara eta besterik gabe esatea eskerrik asko partaide guztiei zuen esperientzi eta hausnarketak partekatzearren. Espero dugula hemendikan bai danok ikastea eta hausnartzeko aurrera pausoak ematea eta bidea hau dala eta jarraitu behar dugula txikitasunetik osotasunak eraldatzen utopiak lertzeraino. Eskerrik asko.